Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Akira Yoshida Mitchell dugu gurekin platoan. Internazionalki lanean dagoen dantzari naparra. Bere agenda eroan tartetxo bat lortu egin du gurekin etorri eta pixka bat mintzatzeko. Beraz, goazen berarekin pixkatxo bat hitz egitera. Ongi etorri, Akira? Mila esker. Zer modu zaude gaurkoan? Ongi, hemen arazo batzuk... Izan dituzu? Bai, con el COVID pasaporte olako gauzak, baina... Bueno, orain dia hobeto eta... Lasaiago. Bai. Hemendik arat zaude ez, orduan pasaporte hori beharrezkoa duzu orain. Bai, egin behar dut oraindik PCR hauek, testak, baina... Orokorrean, Espainian zehar egon naiz COVID-a hasi Zenetik, ez? Zenetik. Bai. Eta, beraz, ez ditut hainbeste arazo logistikoak izan. Vale. Baina orain Europara noa berriz, eta berriz olako gauzak. Imaruzu prozesu guztia, ez? Bai, bai. Ze zaila, ez? Egunerokotasun arraro honetan, orain badago normalizazio pixka bat, ez? Baina zu jiran zaude, ez? Turrean zaude, eta arazo guzti horiekin aurrera egitea, ez? Orokorrean ez da hain zaila izan, zeren hemendik egon naiz Espainian, Portugalen edo, baina gauza batzuk kanzelatu ziren, Korean egon behar nintzen hilabete bat, horko konpainia nazionalarekin, koreografia bat egiten, baina asistente koreografikoa bezala. Eta hau, iaz izan behar zen, gero aurten, eta orain hurrengo urtean izango da. Bueno, behintzat mantendu duzu. Bai, gutxienez. Eta gero, lortu nuen beste leku batzuetan lan egitea, beraz, utxunea nolabait bete egin nuen. Bete egin duzu. Bai. Bueno, eta ni pixka bat ezagutzen zaitut orduan, turrean zaudela esaten dudanean badakit, dantza konpainia batekin edo zure gauzekin zaudela, baina pixka definitu zaitez, definitu zure burua, hola gure ikuslegoarentzat. Nire burua oso aldakorra da, nolabait. Txikitatik breakdance egiten hasi nintzen, eta gero Salzburgon dantza garaikidea eta antzerkia eta lako gauzak edo eksperimentala egin nuen. Eta orain, olako nahasmen bat egiten dut orokorrean, eta banago Lali Aiguaderekin lan egiten, bere konpainian, eta hor bada oso antzerki eta dantza nahazten ditu. Eta gero nire lanarekin badauzkat banakako lan bat, eta baita ere bikoteeko lanak, bat Txei Juradorekin eta beste bat Lali Aiguaderekin. Eta oso aktibo gabiltza egia esan, urte honetan nire bizitzako tur handiena daukat egia esan. Ostras, ze ondo! Bai, nolabait guretzat ez da entxarra izan, zeren bi lan hauek COVID-a hasi baino lehen eta Lalirekin COVID-a bitartean sortu genituen. Bale, osa, ibilitzarete sorkuntzan. Bai, sorkuntza. Guztia detener. Bai, gelditu zenean, ez? Bai, sartu ginen kreazioarekin ideia ona, ez? Full, eta gero gauzak gutxinaka irekitzen joan zirenean. Egon gara, eta egongo gara a tope. Bai. Osa, egiten duzu horrelako nahasketa bat, ze polita, osa, breakdance, gero antzerki eta dantza garaikidea. Bai. Eta nola uztartzen edo lotzen dira gauza guzti hauek ikuskizun bat egiteko? Osa, nondik hasten zarete edo ze inspirazio motara biltzen duzue? Uste dut, orokorrean nire
nire bizitza eta nire erlazioa beste pertsonekin oso nabaria da. Adibidez, Txeiek nire nolabait nire lagun mina da, eta lan hau badauka fisikalitate handi bat, baina baita ere badago zuen arteko harreman hori... jolasmena eta badago... Nahazaten da, libertad... Askatasuna edo, ez? Askatasun ugari eta bagaude jolasten denbora osoan zehar. Eta nolabait horrela gara, turrean gaudenean, gaude zirikatzen eta bestea jotzen eta jolasten, bromak egiten eta disfrutatzen. Bai, eta baita ere oso zuzenak gara dantzarekin, badaukagu obsesio bat. Disiplina edo. Bai, disiplina eta maitasun handia dantzari buruz, beraz, nolabait guzti hau... Bi elementu horiek ez nahazten dira. Ikusi dizekezu. Eta Lalirekin, gure bikoteko lana, nahazaten da, kuarentena? Bai, 40 aldian edo, itxialdi horretan. Bai, hor sortu genuen eta horretaz doa gutxi gora bera. Eta logela txiki batean gertatzen da, eta hor gertatzen dena guztia desarrollar. Bai, lantzen duzue edo prozesu hori guzti hori ez, eskaintzen duzue. Bai, lana hor gertatzen da, logela batean. Logela batean sortu genuen, hasieran, eta gero antzerkian logela txiki bat dago. Osea, publiko sartzen denean logela txiki batera sartzen da? Bai, eta hor gertatzen da gure gizaki deitzen da. Eta gero esan duzunean, pixkat historia hori kontatzen duzuela, ze batzutan jendea ez dago ohituta edo hitzik gabeko istorioak ikustera, ez? Eta dantza esan dezakegu igual dela lenguai unibertsal bat edo, ez? Eta nola transmititzen dituzu idei guztia hauek hitzik gabe? Uste dut, dantzarekin gertatzen dena batzutan oso abstraktua da, eta guretza da, bariteke interesgarria izatea, baina beste pertsonetako... Pertsonentzako, bai. Izan daiteke, ez ulertzen. Eta beste pertsona batzuak oso literarioak dira, orain hau egiten dut, eta nik saiatzen naizena, orokorrean da, imaginazioa bizirik egotea, baina aldi berean, aldi berean, uste dut zuzendu behar ditugula beste pertsonak baita ere gurekin egoteko bidaian zehar. Historian oso hartzeko, ez? Beraz, uste dut badagoela balantze bat bi gauza hauen artean. Nola badauka abstrakzio bat, baina aldi berean ulertu dezakete edo zerbait... Zerbait sentitu edo sentiarazi egiten zaituena, ez? Bai, nola eta baita ere harremana ulertu dezakete. Zuen arteko harremana, ez? Eta baita ere haiekin, oso garrantzitsua da gurekin bidaiatzen. Bidaiatzea, ez? Eske batzutan oso ohituta gaude hori historio bat, ez? Joaten gara antzokira edo, ez? Ikuskizun bat ikustera eta beti gaude, ze esan nahi du hau eta ze transmititu nahi du, ez? Eta batzutan igual joan gaitezke edo joan beharko ginateke ideia guzti horiek gabe, ez? Eta ea zer transmititzen gaituen asuntoa, baina oso literario izan gabe, ez? Bestela, nire guztua horrelakoa da, balantze bat, bi gauza hauen artean. Ez oso abstraktua, ez da ere oso literarioa. Eta txikitatik egon zara, breakdanza, txikitatik dantzatu duzu? 13 urterekin hasi nintzen. Baina hasieran lagunekin, 2-3 egun astean zehar, eta oso... Piskat plazerragatik, ez? Edo zuen arteko harremana, horren hildorazi joalako, ez? Bai, eta gero 23 urte... Zenituenean? Bai, hortxe izan zen nire lehenengo urtea denbora aske ugarirekin, eta hasi nintzen dantzatzen eta egon nintzen hilabete guztietan
egunero dantzatzen eta bakarrik egun bat libre, atxeden hartzeko. Eta urte horretan nabaritu nuen nire maila asko igo zela. Eta urte hortan nire buruak klik bat egin zuen zenen. Bazen, orain azkenago eta nirik egin nahi dudana da dantzatzea. Hortik lehenago, beti zen ikasten dut unibertsitatean eta libreanago banoa bizpa 3 ordu dantzatzera. Baina urte hortan banaukan nire denbora osoa horretarako eta nolabait nire bihotza eta burua edo desioa edo hor zegoela ikusi zenuen, ez? Oso naturala izan zen. Libre nago, ok, let's move. Bale, eta zu, hori gertatu zen Iruñan edo Salzburgora joan zen Iruñan izan zen urte hori? Eta klik horrekin baita ere Salzburgora joan nintzen. Ze zu lehenago, unibertsitatean zeunden eta karrera bat ikasi zenuen, magisteritza edo ez? Bai. Eta gero, posaketa batzuk ere ikasten zeunden, ez? Bai, egin nituen eta nahiko maila ona izan nuen, baina ez nuen... Ospa egin zenuen. Jarraitzen nuen hor desio hori edo, ez? Bai, egon nintzen lan egiten urte bat, hemen ermita gainean, eta gero, bai, gutxi gara bera, oso naturala izan zen, eta gero eman zidaten hemen Nafarroako la beka. Bai, arte beka bat edo, ez? Bai, eta horrekin 3 urte egon nintzen Salzburgon beka horrekin. Bakarrik dantzatzen, eta nire burua oso presente egunero, eta... Orduan hori izan zen momentuan non ikusi zenuen dantzaz lan egitea posible zela eta hori zela nahi zenuena, ez? Bai, ez nekien posiblea zela. Ez nekien konpainiak, subentzioak, laguntzak, ez nekien ezer. Eta, baina bazen, Magi hor zegoen, Magi Muñoz, eta Fruta, nire beste lagun bat hor zegoen, eta Frutak Magi bizitatzera joan nintzen eta estudioak ikusi nituen, eta gero Frutak esan zidan egun batean, hemen 12 edo 13 ordu dantzatu dezakezu egunero. Eta nire burua egin zen, hau nahi dut. Eta ez nekien balet edo dantza garaikidea, ez nekien ezer, baina nire buruan neukan argi hori nahi zenuela, ez? Ikasi eta... Egun osoan zehar dantzatu dezaket, nahi dut. Hau da nire desioa, eta gero gauza guztiak, nolabait, modu natural batean... Aurrera joan ziren egin zuten. Eta adibidez, ze askotan hitz egiten dugu, ez, zure pasioa denez dantzatzea, baina lan bihurtzen denean batzutan zaila da, ez, hor jartzea muga, ez, zer da lana, zer da plazerra edo lan bizitzeko edo bizi lan egiteko, ez, edo balantza hori nola lortzen duzu? Niretzat dantza bizitzako plazer handiena da. Eta badauzkat arau batzuk, bat da beste pertsona batentzako lan egin behar baldin badut, pertsona ezagutzea. Edo gutxienez lagun bat izatea konpainian baita ere. Bale. Edo nire lana beti lagun batekin egin dut. Lalirekin, Txeiekin, Lutzarekin. Eta uste dut, hau breakdanceren... Arimatik edo datorrela ez. Bai, zen nik lagunekin dantzatu nuen txikitatik, eta nire desioa da gure generazioa, eta nik maitatzen ditudan pertsonekin dantzatzea. Eta respetu ugari daukat edozein konpainiarako, baina niretzat bihotza oso garrantzitsua da. Eta beraz, dantzatzeko maite ditudan pertsonekin egin behar dut. Eta baita ere badaukat trust. Bai, konfiantza edo. Konfiantza gehiago, zen badakit norden nolakoa den, nola harremandu pertsona horrekin, ez? Eta hola badakit negar egin berdin badut, negar egin dezakedala, irrifarra egin oso askea nago. Espazio seguru bat bezala, ez? Bai, eta baita ere pertsona hauekin banago konstantemente
etengabe gauza gehiago ulertzen eta Ikasten, eta bai, beraz, badaga ia gauza berea. Interesgarria, sortzen diren harremanak baita ere artearen munduan, ez? Ze batzutan emozioekin eta, bueno, pues, asko biluzten garen ez, eszenatoki gainean, batzutan sortzen diren harremanak dira nahiko intenso, estuak eta, bueno, politak, ez? Bai, bizitzako politenak. Baina, batzutan gertatu altzaizu hortik kanpo arnaz egin behar izatea? Osea, pixka bat petxoren bat zuretzako eta hortik aldentzeko edo, ze bestela buruan etengabe... Gauza logistikoak. E-mailak edo orain pasaporteko bid edo test edo e-mail bat... Badauzkagu 3 manager eta pertsona hauek lan ugari kentzen digute. Baina oraindik sinatu behar duzu hau edo nondik bidaiatuko dut Berlinera edo gauza hauek ikusi behar ditugu eta hau da nekatzen naituena. Nekarazten zaituena, bai. Hortik aparte... Guztia da jolasa. Egunero sentitzen naiz beginner. Bale, behitik ikasten zarela, ez, edo? Egunero badaukat, bihar hau saiatuko naiz, bihar kalitate hau, bihar ideia hau estudio hartuko beti nago horrela edo. Orain breakdance, hemen nago lagunekin, gaur arratsaldean 6etan lagunekin 3-4 ordu breakdance egiten. Eta gaur dantzatuko nuke, izango nukeen bolo bat edo, ikuskizun bat? In the morning. Goizean? Goizean, baina gauza logistiko hauekin egon naiz ja goiz osoan zehar saiatzen COVID, pasaportea eta holako guzti hauekin. Baina bestela pozik zu hor sartuta, bete-betean. Bai. Eta adibidez, zekaro zu, hau lortu duzu ez, honetaz bizitzea eta, bueno, turrean ibiltzea eta ara joan zinelako. Baina zuk uste, hemen Nafarroan hori posible dela gaur egun? Ez dakit hainbeste nola gertatzen diren gauzak hemen, zeren orokorrean kanpoan egon naiz gehiago. Eta orain egon naiz, hau gertatzen ari da hemena, eta Euskal Herrian festibal ugari daude eta... Baina... Uste dut... Nire... Ez dakit zeren ez naiz hemen bizitzen orokorrean, baina uste dut zailagoa dela zeren gauza ugari galtzen dituzu baita ere, ez? Baina oso subjektiboa da, zeren baldin baduzu ikastola dantza eskola bat, baliteke horrekin bizi ahal izatea, edo izaten badituzu laguntzak gobernuarengatik, baliteke baita ere, baina orokorrean zailagoa da uste dut. Nire gutxienez guretzat, orain gure burua badago mundu osoan zea eta hurrengo produkzioa nola lortu dezakegun eta orain bada gaude gehiago ekspansio momentu batean eta nola joan gaitezke Koreara berriz eta Finlandiara eta mundu osoan zehar eta gero baliteke nire bizitzan onera bueltatzea eta orain hemen geratu nahi dut, ez dakit. Baina momentu hortan zaude ez, bidaiatze horrekin. Eta gustuko duzu bidaiatzea? Bai. Eta beste pertsonak, hizkuntzak, kulturak, eguraldiak, janaria ikustea eta nabaritzea, maitatzen dut. Eta gertatu altzaizu noiz baite sortu zuen produkzioaren bat gero kanpora ateratzea eta publiko ezberdina denez funtzionatu ez izatea edo... Nire denboran zehar lan ezberdinak egin ditut
Eta uste dut lan batzuk hobeagoak ziren, beste batzuek baino, baina denborarekin gehiago eta gehiago zure lana egiten duzu zure lagunekin, eta orain oso beti egongo da pertsona oso hain subjektiboa denez, Claro. beti egongo da norbait ez dena oso Bai, ez duena hain konexio hori gustukoa sentitzen, ez? Bai. Baina orokorrean, uste dut, hain ongi doa guretzat, zeren orokorrean pertsonei gustatzen zaielako. Eta honean, Nafarroa etorriko zarete, dantzatzera noiz bai? Bai, abuztuaren bostean egongo naiz solo bat egiten, eta 7an Txeiekin bertso motza, 15 minutuko bikotea. Eta non egongo zarete? Nirekin Zibikan, Zibikanean kanpoan, eta Txeiekin Jito Alaian, Vale. festival Danzas Malditos. Danzas Malditos, vale. Eta berarekin badaukat ordu bateko bikoteko lana, Vale. baina hemen 15 egun egingo ditugu. 15 minutu. Minutu. Imaginatu, 15 egunez hor dantzatzen, Jito Alaien. Izan daiteke, ez? Performance horiek, ez? Direla ordu askotakoa. Egin nuen behin 11 egun, 7 ordu egunero. 7 eguneko... Eta beti zen gauza bera edo joaten zinen aldatzen? Estruktura berea, baina askatasun ugarirekin, eta egunero leku batean, Munikeko kale ezberdin batean. Eta nola da oraintxe bertan etxerik edo ez izatea, ez? Hemendik harti biltzea eta azkenean, bueno, pues, bai, omen daude igual zure sustraiak ez, baina azkenean, ez dakit, igual hemen gaur hemen egotea eta aurrengo egunean ez dakit non. Nola da sentsazio hori? Uste dut oso egokituta nagoela. Bai? Bai. Batzutan banago, orain hemen egongo nintzateke aste bat gehiago. Baina orokorrean oso erraza da nolabait. Orain hemen trena hartu edo Bartzelonara, orain Berlinera, orain Italiara edo Kalamara. Baita ere, askotan lagun hauekin bidaiatzen dut, beraz oso... Hor familia moduan edo sentitzen zara. Baina, batzutan pentsatzen dut, nire buruan Iruñara etorriko naizenean, etorri baino lehen banago, orain 3 egun barru nire behan egongo naiz eta badaukit hau gertatuko dela eta nolabait badaukat desioa etortzeko. Gero etortzen naizenean, orokorrean lehenengo gunean depresioa badaukat. Bai? Bai, etortzen naiz eta zehongi hemen egotea, lotara juten naiz eta hurrengo gunean ez dut altxatu nahi eta badaukat stimulo guztiak nolabait banago horrela, beratzen dira eta mikrodepresio bat badaukat lehenengo gunean. Agian zure gorputzak ere behar du, ez? Bai, agian baita. Desinfle hori, ez? Azkenean horregotea, ez? Denbora osoan zehar. Eta gero berriz, espazioa sortzen dut barruan eta orain hau egingo nuke edo hau egingo nuke eta energia berritzen da. Eta lehen hori mentzionatu duzu, COVID-aren asunto guzti honekin, ez? Piztu zitzaizula pixkat sormenaren argi hori, ez? Eta sortu zenutela hor, logela txiki horretan. Eta ze nolako esperientziak edo partekatzen dituzue? Logelatxo txiki horretan, espektakulo txiki horretan, ze nolako esperientziak kontatzen dituzue? Gertatzen dena, gutxi gara bera, dramaturgia pieza horretan, da nola pertsona batek egokitzen eta borrokatu. Borrokatzen du banakakotasuna, la soledad. Bale, bai, hori da. Eta badago beste pertsona, eta baita ere nola pertsona hau espazio itxi batean baita ere izten dena. Badauzkagu gorra batzuk, eta iaia lan osoa nahiko itxita da. Eta beste pertsona, Lali,
azkenean bada nire buruan, bada nire imaginazioa. Ah, bale, baina, bale. Bai, badaukat norbait nirekin, baina da baita ere... Zure sorkuntza edo, nire ez? sorkuntza banakako edo... Banakakotasunarekin borroka edo banakakotasunari aurre egiteko edo. Bai. Aha. Eta hortik doa. Oso ongi dago egotea, euskararekin laguntzeko. Bai, ez laguntzeko. Bai. Eta jendean nola, karo, logela txiki batean jendea egiten du logelatik ibili eta hor espazio horretan... Logela ikusten dute. Bale, logela ikusten dute. Eseritak daude, orokorrean aurrean edo baita ere alboetan, eta hor gertatzen dena ikusten dute. Dantza garaikiden batzutan oso garrantzia handia ematen zaio lekuari, ez? Espazioari edo non aukeratutako espazio horreri, ez? Eta ze nolako garrantzia zuen espektakuletan edo ze nolako garrantzia dauka lekua? Lalirekin oso garrantzitsua da isilmena. Bale, isiltasuna. Isiltasuna. Zeren oso intimoa da eta behar du konzentrazio mahai bat. Horregatik, orokorrean antzerkian egiten dugu edo museo batean edo nonbait... Ez kalean, ez? Bai, kalean batzutan, baina kalean egiten badugu behar dugu leku espezifiko bat. Eta txeiekin egiten duguna hasiera improvisatua da. Beraz, bihar egiten duzuenean sopelanara joten naizenean, ikusiko dugu espazioa eta jolasten dugu, hemen hau gertatuko da eta hemen sortzen dugu hasiera lekuan. Eta hori horrena da, maitatzen dugu. Ez daki guzti gertatuko den, gutxi gora bera bizpairu ideia eta gero nola betetzen dugun, hori da, hor dago joko, bai, auskalo, hor dago jokoa eta gero badaukagu nola gauza guzti hau gure lan finkora juten da, baina badaukagu beti hasiera eta baita ere bukaera. Batzutan bukaera improvisatua da. Zen badago gauza bat gertatzen dena eta hortik nola juten gara batzutan auskalo baita ere, ez? Oso magikoa da orokorrean zeren jolasten dago eta oso azpiak gara. Gomaz ere superkonektatuta, ez? Eta gertatzen dena erabili edo, ez? Bai, uste dut hau oso pertsona batzuterako opari bat izan da, zeren askotan esan digute, baina ez zaudete hain serioak edo, ez? Jolasten zaudete denbora esan zehar, zen teknikoen buruan guztia zuzenagoa. Claro. Orain hau, mugimendu hau, eta baliteke baita ere zen lan hau ugari egiten ari dugu, beraz oso askea dago, beraz egiten duguna da ez ensaiatzea. Zeren izan nahi dugu, oso bezirik sentitu nahi dugu eta batzutan gehiegi ensaiatzen bat dugu, gero egiten dugunean, bada pixka bat egin dugu ordu bat aurrean. Eta gustatzen zaigu oso askea izatea. Karo, egia da hori egiten zaituela, ez? Improvisazio puntu hori egotea egiten zaitu hor momentuan superkontzentratua egotea, ez? Eta ez beste gauza batzutan pentsatzen. Batzutan jiran zaudenean, ez? Edo ikusizun bat mila aldiz egiten duzunean eta beti da berdina, ez? Batzutan igual zaude horre egiten, baina zure burua ez dago hor, ez? Baina, karo, momentu horiekin, konektatzen zaituela eta bizirik mantentzen du, ez? Obra edo. Eta hori da ekarri behar duzuena Jito Alaiera, ez? Bai. Abuztuan. Ito deitzen da lana. Beitu? Ito Jiton. Eta zer da zuri dantzak ematen zuen gauzarik onena? Kuriositatea. Bale. Uste dut ni orain mundu osoa dantzare ikuspegitik edo. Sentitzen dut. Eta esan dudan bezala, egunero beginner. Beti ikasten zarela, ez? Beti ikasten ari zela. Orain hau ikasi behar dut, orain hau. Eta oso gustokoa dut.
nola zein da hurrengo atala, zein da hurrengo atala. Eta, bai, objektiboak biharko eta objektiboak baita ere 60 urte naizenerako. Badakit pertsona batzuk 67 urterekin dantzatzen ari direnak. Ordu bat bakarrik, bakarkako lan batean, ordu batean. Eta poesia, gorputzarekin, denborarekin, espazioarekin sortzen dute. Eta nire burua hor daukat. Hor ikusten duzu. Bai. Osa, zu etorkizunera begira hor ikusten zara, ez? Dantzatzen? Bai. Ilarte edo. Eta objektibo handi horrekin, nire eguneroko objektiboak dituzu baita ere. Ditut, bai. Mila esker Akira etortzeagatik. Zuri. Eta elkarrizketa hau eskaintzeagatik, zaila da, zure agendan hor tartetxo bat aurkitzea. Baina, eta bihar sopelanan egongo zarete, ez? Bihar sopelanan, eta hortik Berlinera, Deltebre, Tenerife, Kalamata, Torino, Bolzano. Ostras. Eta gero etxera. Oso ondo, harrapatzen zaitugun hor Iruñean. Eta bestela zorte hon, zure proiektu guztietan. Mila esker. Eta ikusi arte. Bai.